atzera begira, ni justo gaina hamarkada horretan barruan nengoen, preso nengoen, eta orduan, ba bueno, bai, gozegarre batan da hasi ginenean da ikusten zen, ba bueno, posible zela, baina gero urteak aurrera inala ikusten zen oso geldi zegola eta azkenengo urtetan eman dian pausuak ikararrek izan dira. Eta ez dakigu hori, ez, ospatzen, beti gai, hoxe, ez, geure buruei harrika, baina gaur da eguna ospatzeko egun bat. Eta aldatzeko beharra egunkan da, ja, uste dut aproposa gala, ez? Azken baten orain arte Euskal Herrira zen, da orain ja etxea. Igual, bestea gehiago gustatzen hola, Euskal Herria eta saltza zala, baina hau ere politia azkenen. Betidio denak politiek, hori esan. Ba, berbenetan egia dan, eta etxan ditugun danak, ja behingoz, badala garaia. Hogeita hamar urte, hori amets, bueno, errealitate bihurtu da, baina usten dut ondala biru urte txinezko zelako, olako egoera batean izatea gaur egun. Hori da, baina ez da nahiku. Espetxeetan, Euskal Herrian egotea oso ondo da, baina egon behar dira etxean, euron etxean eta ez espetxean. Hori da helburua eta horretan gabiltza, eguneroko lanean. Eta ja aski dala, espero dugu ia hau azkena izaten bada. Berria dugu eta ia lortzen dugun denen artean zabaltzea, mezu berri hau. Urte askotako borroka izan da, baditugu Euskal Herrirako bidean gehienak eta orain astu behar ez duguna da borroka jarraitzen dula. Eta naiz eta ikurra aldatu borrokan jarraitu behar degula denak etxera ekarri arte. Garrantzitsua dela batez ere garaipen txiki hauek ere bai ikustea prozesua bat eta prozesu luze bat eta gero aurrera pauso asko eman ditugula. Oraindik bidea badugula aurretik, baina bueno, aitortza hori ematea ere gure ardura dela eta prozesuan aurrera egita ere ospatzeko moduko dela. Eta pixkat, ez, etapa bat itxira ematea eta beste berri bat astea, ez? Eta bain ikustet hori dela pixkat ikur berriaren edo marka berriaren ideia. Sortarazten duena edo dezakena da ilusioa eta da beste momentu batean gaudela, momentu historiko batean ari garela eta bizi garela eta orain dela unea ja euskal preso politiko guztiak etxean eta kalean izateko.